Bideojokoak! FIFA Mairu EA Sportsen bideojoko seriaren bertsoi berria da. 2012ko irailaren 25ean Estatu Batuetan eta irailaren 28ean Europan estrenatu eta saltzen hasi zen. Jokoak hainbat zeregin ditu, zuk erabakitzen duzun jokatzeko moduaren arabera. Entrenamendua, partida azkarra, nire FIFA, torneoa... Baina joko era guzti horietan futbolean aritu behar zara, eta partidak irabaztea da helburu nagusia. NBA 2K13 saskibaloiko bideojoko bat da, atera zen 2012ko urriaren 2an, Amerikan. NBA 2K13 da NBA 2K12ren ondorengoa, NBA 2K14 urtean ateratakoa da. Jokatzeko modua, nire jokalarian alduzu zure jokalaria pertsonalizatu. Nire ustez divertigarria da eta gomendatzen dizuet. Simpson, historio bat kontatzen du, jokoak dibertsioa sartzen dio kultura herrikoiari. Jokoak 80 maila ditu eta denek Simpson kapitulekin erlazioak dituzte. Bakoitzaren trebesiak. Bartek kolpeak eman alditu eta tiragomarekin harriak bota. Homerrek aldu litxarreriak jatean lodi bihurtzea. Lisak ostikoak eman eta bere saxofoiarekin aurkariak nahasten ditu. Martxek megafonarekin bere bizi lagunei esan aldiez ere egin behar duten. Mario Kart, japoniar batez sortutako bideojoku divertigarri bat da. Jokoaren helburua kotxe askar batekin lasterketak irabaztea da. Lasterketak irabaziz gero, zirkuito berrietan korritzeko eta pertsonai ezberdina piloto gizaritzeko aukera izango duzu. V-Bikoitza RC FIA World Rally Championship. FIA World Rally Championship 2012 urteko munduko txapelketaren rallyen joko ofiziala da. Urriaren 12an Europan estrenatu eta saltzen hasi zen. FIFA Mairuan bezalaxe hainbat zeregin ditu, zuk erabakitzen duzun jokatzeko eraren arabera. Lehiaketa azkarra, munduko txapelketak, kotxea personalizatu, karrerak irabaztea da jokoaren helburua. Pokemonak animalia raro batzuk dira. Bideojokoan zu Pokemonen batzuen entrenatzailea zara eta borroka egin beharko duzu beste entrenatzaile batzuen aurka puntuak lortu ahal izateko. Puntu horiekin zure Pokemonaren botere handitzeko aukera izango duzu. Little Big Planet abenturazko jokoa da. Joko horretan pertsonai bat duzu eta nibelak pasatuz joaten arropa lortzen duzu. Ilea, prakak, kamiseta, zapatilla. Mario Kart 7 karrerazko kotxezko jokoa da. Guian bezala min batzuk dituzu, pertsonai batzuk. Eta haiekin jokatu dezakezu, kotxeak diseinatu ditzakezu baita ere, gurpilak, banderak bat jarri, aleroia aldatu. Slenderman herrikoi kondaira da, 2017an sortutakoa. Pertsonaiak traje beltza eta gorbata gorria janzten du. Aurpegia ez izateaz gain, bizkarretik besoak atera eta luzatzen ditu berikus puntua harrapatzeko. Oro har, basoetan eta parkeetan agertzen da. Minecraft 3 dimentsioko jokoa da. Joko hau eraikuntzetan oinarritzen da. Bloke kubiko eta beste material ezberdinek osatzen dute. Burdina, urea, diamantea eta abar. Jokalariak askatasunez mugitu ahal dira. Oso entretitua da eta gomendatzen dut.